Jokin Artajo, Alberto Azurmendi, Juan Ignacio Erdozia, Ramuncho Arruiz, José Miguel Echeverría, José Javier Alemán, José Javier Valencia. Atzoko gudariek Euskadi defendatzeko jo zuten armetara. Hil ziren lubakietan. Hil zituzten fusilatuta. Eta hil zituzten gerra amaitu ondoren ere. Frankismoaren beltzean, Euskadi askatzeko altxatu ziren beste euskal herritar batzuk. 1948tik aurrerako gudariek, Euskal Herria errautsetatik altxatzea zuten gogoan. Zazpi herrialdeak, bere baitan hartuko zituen herri euskaldun eta sozialista bat eraikitzeko asmoa proposatu zioten herriari. Eta garrek su hartu zuten. Gaurko gudariak dira. Espetxetan bahituta dituzte. Dauzkate, asko orain. Javier Rey. Borrokak Gernikako errautsetatik onaino ekarri gaitu. Deuseztapenetatik bizira. Hilda zegoena, bizirik dago. Kontra esan eta ezintasun handiekin, bai, baina bizirik. Belaunaldi berriei dagokie, 48az geroztik, eroritakoak leponan hartu eta aurrera egitea. Euskal Herritar guztiak berdintasunean bizitzeko, Euskal Herri euskaldun, sozialista eta feminista bat erdiesteko bidean, urrats berriak eginez, borrokaren pausoa egitea da bidea. Gora Euskal Herria askatuta! Gora!